Esperimentu bat, ikerketa bat, esan behar nuen, ikerketa izatera ez da heldu, ez? Esperimentutxo bat egin dute Hopkins Unibertsitatean, hartu zuten, jende talde bat, eta jarri zieten G letra hori, baina G letra, lau G ikusten ditugu, lau G xe edo minuskula, eta lau horietatik bakarra da zuzena, eta beste hiruak, engainariak dira nola bait, ez? Ge horren jolasian asmatuak bat izpilua da, bestea makiltxoa alderantziz daukat, eta bat eta beste, ezta? Orduan, esperimentua zertzen, ea gauza ote ginen, izki hori benetakoa zuzena zein ote den asmatzen, ezta? Zergatik, badalako... Lehiaketa aurkezlerako balizu, zein da zuzena? Zein da zuzena. Zumak izan divertigarria lehiaketa bat aurkeztia. Nik esango dizuete, nik neonek ez nola asmatu ez da 3. ere. Baina horregian... Aitortu dezagun... Badaukagu aitzaki bat. Hoi da. Eskertiak izatearena. Dena aldrebes egiten dugula, eta pentsatu. Juntzaitari, ez da gizesan behar nun. Nik ez nuen asmatu, ez da 3. ere, ikerketa egin zutenak, edo, behintzat nik notizia irakurri dudan tokian, esaten du, batez ere makilatxoak sortzen duela zera, ez da? Bide batez, ikusten ari zaretenok, egintzazue proba, zuen uste zein dan, gero bukeran esango dut eta. Zuk aproba induzu eta... Nik asmatu dut lehenenguen, Zuk asmatu zu. eta oso argi. Beira, zu zara... Eren bat ez, laurden bat. Laurden bate bakarrik asmatu zuen, ongi. Beraz, atera kontuak gutxi zarete. Deskartatzeko pare bat oso argi dauz. Bai. Ez? Nik ez, Deskartatzeko maitek eta baietz, maiko danak baietz, nirekin dauz, ondo. Laurden hauen gauz. Deskartatuko nituzke batzu. Argi. Nik esango izu, nik 3. ere ez nula asmatu, beraz, azkena eta bestarrenetik ez nolako. Horre esaten du, makilatxoak egiten digula alako zera, ez? Nik esango nuke ez da hori. Behar bada batzuntza makilatxoa izango da. Niretzat gehiago zen guk G nola idazten dugu. Guk G hori ez dugu idazten, ez da? Guk beste G bat egiten dugu. Hori da, tipografia horretatik norberak idazteko daukanerara aldia dagoelako. Hori da. Ze makilatxo hori... Agian, ez da marraztu ere, baina, klaro. Esan dezagun, zein da ona? Zein da ona? Zuk lehenbizikoan asmatu zen, nik ez dut esaten, zein da ona? 3. omen. 3. nik lehenbizi, baina esango izut, lotxatu gabe. Eskumaldeko biak nik deskartatuko nituzke lehenenguen. Bai? Ez? Bai. Eta zalantza bakarra bat eta 3 oso argi dago, ez? Nik lehenbizikoa, baina inungo zalantzari gabe esan, lehenbiziko. Baina alderantziz marrazten dugulako. Egia da, Eta honen atzien zer dau? Trikimailuren bat egiten diguna zu konstientziak? Ez, oso simplea zen, ikerketa esaten joan, baina oso simplea da. Azken finean, zer da? Hauek frogatu nahi zuten, azken finean, izkiak ikasten ari garenean, ez da lan nahikoa behin eta berriz ikustea, baizik idaztea eta eskuz idaztea importantea dela, ez da? Sekulako aldea dagoelako. Eskuz idazten dugu lehenengoko izatin moduen, ez da? Hori da, berba horrek nahastu nindu ni, ez? Baina, liburuetan daia beku ikusten da. Ez dakit. Egia da, milioik aldiz ikusi dugula izki hori, etengabe ari garela ikusten, inprentako ge hori, eta gero ez garela gauza eta, laurdena esan dut, ikusiz, ea zein otezan gauza identifikatzeko. Marrazteko eskatu ezkio, kopiatu gabe, ez zuten asmatu ez da eguneko 5, Kontua da... Marraztu enuke egingo naupez. Eskoletan oraindik ere egiten da hori, kaligrafia lantzearena, eta gure kasuan behintzat asko azimarratzen zen kontu bat zen. Bai, nik anekdota bat. Baina eta berriro idaztearena eta idaztearena... Nire oso garrantzitsu iruditzen zaitu. Baina ez dakit orain egun eskoletan egiten den, horrela. Ez dakit, nik anekdota bat kontatuko izut, gure alaba zarrena eskolatu genuenean, eta alako baten irakaslea deitu zigun, da lehenbiziko notak eman behartzizkigun gu, bakizu gurasok, ez? Gure humiain, ainargize. Nola ote dijoa, eta irakaslea, aurrian jarrita, alako baten esan zidan. Aski ongi dijoa, dena oso ongi, arazo barkar bat aurkitu diogu idazketan da. Ni harritu, abai, eta zein da, ez du behar bezala egiten.
Zein eta O. Arrita zur gelditu nintzen, pentsatu nolen bizi txiste bat iten nahi ote zitzaidan, ez? Eta esan zer ba, lauki bat marraztu dizu, eda? Eta berak, serio, erantzun zidan. Ez, borobila aski ongi egiten du. Baina, Goiko txapela falta. Txapelik ez dio egiten. Eta, nik txundituta begiratzen nion. Benetan pentsatzen nuen adarra jotzen naizala. Eta momentu hortan pentsatzen nuen, bueno, baina ez ote da hobe bakoitzak bere idazketa edo bere idaz moldea bilatu dezan, ez? Ez da importantea nola egiten dugun, baizik egitea, bera. Batez ere garaiotan dena makina bidez eta gailuen bidez egiten dugunean, ez? Eta esan nion, holaxe, eta esan zidan, ez, baina oso importantea da kaligrafia gauza hauek, ze motrizitate fina lantzen da horrela. Eta ni eraberean txunditu nintzen, pentsatu nuen, bueno, motrizitate fina erakutsi jozun marrazten, pentsatu nuen, baina hori ja ez nion esan, Eta hain zuzen horregatik erakusten... Seguro irakaslea osta ikusten dagoela, danak ikusten dutelako programa. Barkamen askatuko diote. Ez daukate bera gaizkuzteko planik, besterik gabe hain naiz izketan. Orduan, haiei, guain ez dakit, 14 urte pasa dira, o 12, baina erakusten zitzaizkien alfabeto osoa izki rokoko hauek nik sekula ikasien nitunak, naiz eta saiatu zian eri ere. Narengo ikasi eta gero moldatzen dituzun horiek. Hori da, eta baita maiuskulak ere, Eta, bueno, azkenean ikasizun, O ere behar bezala egiten, eta gainerako guztik oso ondo egin zitu, baina urtea pasa dira. Zuk esan zenion, txapela jartzeko oari? Nik genion esan, nik esan nion, aizuzu gintzazun nahi dezuna, niri kate atea badiazu ontan etzait inporta. Baina, bueno, pasa dira urteak, eta berak oso ondo ikasizun, baina gaur egun gertatzen zaio niri bezala, izki larria jartzen badizkiote rokokoiek, ez titula identifikatzen nik bezala. Beraz, idaztea bakarrik ez da, alegia ez da bakarrik ikur bat behin da berriz kopiatzea. Horrek ez digu laguntzen. Eta, bueno, ikerketak esaten du idaztea dela, baina nik esan nuke idaztea bakarrik ez dela eta hoixe da adibide onena, ez da gure alabarena. Nik esan nuke gehiago idaztea bera baino edo eskuz idaztea baino gehiago dela erabiltzea. Eskuz idazten aizeanen erabiltzen ari zara. Eta berdin esango nukenik, ez izkia bakarrik, baizik hitzak berak, ez da? Eta euskeraz badakigu denok zenbat kostatzen dan idaztea, edo irakurtzea, eta barrez, eta zenbat kostatzen dan atxiak ondo jartzea, eta teixa, eta tes, eta... Baina, hori danak nola ikasi ditugu? Nik behintzat idatziz ikasi ditut. Erabilita, bai. Erabilita. Ez idatziz kopiatuz bakarriz. Guri ere, idazte gendunean, zeir egi, gaizki idatzizu, kopiatu duen aldiz. Etzun ezertako balio horrek. Balio duna zer da? Erabiltzea. Eta gu tematzen geha, irakurrin behar da, eta irakurtza hona da, eta bai, irakurtza hona da, baina idaztea oso hona da. Eta hortaz, arreta gutxi jartzen diogu horri, edo idazten dutenean aurrek edo, ez diogu hainbesteko importantzia ematen ondo idazteari, eta hain importantea baldin bada gauzak barneratzeko, esango nuke irakurtza bezain importantea gutxienez badela, eta sartu beharko litzakela hori, bueno, ez bakarrik eskolan, edozeinen ohitura. Zerariketa honan, egin beharko dugu gogoeta beste egunen baten, Garbiño, olako gaiak ekartzen eta ikertzen oso nazarelako. Apuntiek hartzen, zema denpora ez dituzuela apuntiek hartu? Nik esango nuke batzu idaztu ere intzaigula, ez da? Ze garrantzitsua dan, lehen unibertsitate garaian da trebatu eta goten ginen nien ze argi eta txoi barik eta... Eta alako egunetan, idazten genuela, etoraino ohitura galduta... Adierazpenak eta nahiago idatziz. Horrela, errazago barneratzen dira. Hori da, eta guen gailuk eta editoreak asmatu ditu. Buru erabiltzen dalako. Ordenagailuen, txarto idatzi eskero atzeraz duen, eta dana esabatzen da papelien ez. Baina bainera ordenagailuan editorea daukazu, eta arek zuzendu iten dizu, gailuetan bezala. O idazten dezu, eta segidan hitzpile bat ematen dizkitzu, eta azkenen ez dezu hitz osua idazten. Beraz, nik lepo jarriko nuke hartu hitza eman dezagun, 1000 aldiz idatzi dugula, baina gailurik gabe behar bada askok zalantza eukiko gendukela atxe daukan edo ez. Eta beraz, niri, bueno, esperimentu honek batez ere gogoeta hortara eraman hau ez, idatzi dezagun gehiago. Ze ona da, eta gaina barneratzen laguntzen du. Eta bueno, zuek esan dituzuen adibide guzti horiek ere balio dute, ez da? Apunteak hartu, edo gauzak ikasi nahi ditugunean, barneratu nahi ditugunean,
utzi ordenagailua eta saiatu eskuz. Eta, bueno, behar bada motricidade fina ere lantzun dugulako. Bide batez. Fina zu zeu, Garbine. Eskerrik asko, datorren astean ikusiko dugu elkar berriro.